Autobus magikoa, Blai eginda. Nago bat ere eroso Wanda. Zu lasai, Arnold, nirekin zaudeta. Baina pentsa norbaitek ikusten gaituela. Nork ikusi behar zaitu nesken komunetan, Tiffany? Tiffany? Nor da Tiffany? Ez dut Tiffanyrik ezagutzen. Bai, tira, zuk diozuna, Arnold. Ez daukagula ur honen beharrik diot nik. Nire ur horniketa sistemak egoki asko azaltzen du uraren bilketa, garbiketa, banaketa Bai, zurrungak hasteko modukoa. Bion lana da eta nik ezin dut urari buruzko txostena urikabe egin. Ea, nahikoa da, gelara noa baldearekin. Zuk txukundua. Konforme. Eta ez ahaztu andereñoaren giltzak. Kaixo, Tiffany. Kaixo, Wanda. Kaixo, Arnold. Arnold? Tiffany! Tiffany, ez zaude, utzi azaltzen! Hobe nuen gaur ere etxean geratu banintz. Mugi, Arnold, txosten aurkeztu behar duzue. Jope, hobe nuen bai etxean geratu banintz. Kontuz, Wanda, nire lana urperatuko duzu. Arnold, behar bezala egindakoa bada, ez da urperatuko. Zer da zarata hori? Egunon, naurrok. Andereño Pizkurne! Prest denok uraren nondik norakoak aztertzeko? Zuk nahi duzunean, Andereño. Nik nahiago Aqualandiako surfindegira ibiltzera joan. Aqualandia, jakina. Inondik ere sarrera ezin hobea ura ikertzen hasteko. Aqualandiara goazela esan nahi diguzu? Eta zergatik ez ba? Egundoko burutapena! Itxaron, Aqualandiak ez du uraren azterketarekin zer ikusirik. Bai horixe, Arnold. Uoldebira jolasean, ibaien indarra aztertuko dugu. Iragarki honetan dioenez, trumoi adar simulagailua ipini dute. Eta tantaki jauskarian euria ikertu dezakegu. Baina, eta gure txostena zer? Ur hornik eta sistemak urgarbia eskuratzen digu behar dugun lekuan eta unean. Ikusten? Lan ikusgarria benetan, Arnold. Baina Aqualandiaren ondoan, kaskarra. Uretan sartuta dastatzen da ura. Ura, badoana eta badatorrena. Ezetasunezko zaldiko maldiko bikaina. Autobusera denok! Bai! Aqualandiara, bai! Ara, ikusi pluviometroa. Begira zenbat euri egin duen. Bai, 5 zentimetrotik gora azkeneko orduan. Nire ikerketen arabera, eskolako eurila zen markarik onena da. Goazen lagunok, orain benetako ura aztertu behar dugu. Aizu, Wanda, hor dauzkazu utzi dizkizudan giltza. Berdin dio, batut ordezko giltza bat hemen nonbait. Hemen dago. Goazen baurrok! Itxaron, susmo bat dut. Hau ez da Aqualandiarako bidea. Hau zera da! Zagoto egintza! Ze gertatu da? Ongi etorri benetako Aqualandiara. Guztia ura da hemen, baita geu ere. Korrota dut bustitzea! Nik beti esan dudan lez, ur pixka batek kalterik ez. Ene! Hau mundiala da. Ez gara hemen pluviometroan geratuko ez da? Aspergarria izango litzateke. Guk ez dugu aspertu nahi. Nire irudipena da, ala berotzen ari du. Zera, Andereño, zer gertatzen da ura berotzean? Ez dakit jakin nahi dudan. Kontxo, aireran zigotzen ari naiz. Agur! Ralfi, zuzoaz bakarrik, ala guztiok gaude airean igeri. Eguzkiak berotzean, ura lurrindu egiten da. Lurrintzen ari gara hortaz? Lagundu!
uretan geundenean lurrean geunden gutxienez. Ura izan nahi dut berriro. Ura gara orain ere, Arnold. Ura lurrintzean, lurrin bihurtzen da. Gas bat da, Arnold. Lurrin bihurtu gara. Ulertzen dut. Hasieran likido ginen eta orain gasak gara. Baina ez zait gustatzen. Osten baritu hemen goian. Deslurrintzen ari naiz. Ikusi nere eskua. Tantatxoz betetako izakia naiz. Likido bihurtzen ari gara berriro, kondentsatzen alegia. Ura bada, ura bedi! Andereñok izkurne, odei bihurtu zara. Gauza zerutiarra. Ene, nik enekien odeia ere ura zenik. Ikitzen ari gara! Egundokoa benetan. Ateak! Odeia izatea ez da erraza. Ei, eta orain norakoaz? Nora nahi goazela ere, ez dago gure esku dirudienez. Norbaitek esan zuen lez, odeiak aize indartsuaren pitxillostalariak dira. Aizeak daramatzan lekura doazela esan nahi du horrek? Hitz batean esateko, bai! Aiene, ene. Hortaz edonon, amaik genezake. Edonon noski, Arnold. Ura edonora baitoa. Odeia izatea zenolako otezen jakin gura nuen betidanik, eta zoragarria da. Ei, kontuz! Lasai, Arnold, odeia zara. Eta orain, odeitzarra gara. Odeiak ez doaz eskolara. Ez dute txostenik egiten. Airean geratzen dira. Ez gara sekula jaitsiko. Ai, Arnold, Odeitik jausten ari gara. odeiko ura beti jausten da lehenago edo geroago. Euria ari du. Geu gara euria, Phoebe. Hau tantaki jauskaria baino hobea da. Iahuu! Ez dizue axolako jaustea, ez da? Andereño eurine. Bildur lasterrera, aurra. Itxaron guri, Andereño! nora ezean gabiltza? Ez kezkatu, Arnold. Aizu, eskolatik milaka kilometrora gaude. Pasarte arrotz batean tantaka. Laster izango gara lurrean, eta orduan geldituko gara! Edo ez. Ege alda ura beti beraka doala. Bai! Ez! Ura joan, ura etorri, ura jauzi! Kontuz behan! Hene, nora doa urpila haualako abiadan. Urak behera isurtzeko joera du beti, Phoebe. Eta ia behenean gaude. Itxasoan? Tira, kanpo ekintza interesgarria izan da. Itzuliko gara eskolara, Andereño. Gustura lagunduko nizuke albanu, baina... Ez! Lurrintzen ari gara berriro. Hauxe dut gogokoenik. Zeinek daki zer datorren orain. Altxa eskua! Kondentsatu eta tantamordo bihurtuko gara. Baina hori egin dugu lehen ere. Eta ez da azken aldia izango, Arnold. Zer dator ondoren? Ondoren odei bihurtzea. Eta izeak eramango gaitu auskalonora. Eta gero? Berriro euri gizan jauziko gara.
Erantzun bikaina benetan, Wanda. Zer esan nahi duzu? Ura ez dela, inoiz gelditzen, inoiz ere ez? Gure izeba Matildak zioenez? Ez? Bagoaz berriro! Beraz, urak lurrintzen jarraitzen du, kondentsatzen, jausten, pilatzen, eta horrela beti? Oso ondo. Eta ibili horri uraren zikloa deitzen diogu. Baina ura norabait joango da, ez da? Bai, oixe, ura badoa, eta badoa, ta joan, ta joan, ta joan. Orain ura izango gara betirako agian. Uraren zikloan harrapatuta geratuko gara agian. Juhu! Aizue, hau kanpo ekintza da, ezta? Zera, 3 itzuli behar dugu, ezta? Ez, 3 dira dagoeneko. Beisboleko entrenamendua daukat. Eta nik dantza eskola berriz. Ez larritu, aurrok. Londresen dira 3. Londresen? Nola irten behar dugu hemendik? Badakit nola, andereño. Zuk bihurtu gaituzu ur. Orain aur bihurtu gaitzazu eta kitxo. Zoritxarrez ezin dut, Kixa. Ur bihurtzeko erabili dudan giltza, ur bihurtu da bera ere. Eta ez daukazu ordezkorik? Utzitako giltzak emango, Wanda? Ara, zera, bai, giltzak hartu ditut, zera, Arnol eta biok nesken komunetara joan garenean, eta gero, Arnol? Bai, zera... Oi, nesken komunetan ahaztu zaizkit. Arnol! Ta hori ez da dena. Konketa ustea ere ahaztu zait, eta kanila zabalik utzi dut gainera. Ene, eskola oso aurrez blai egongo da. Baina Arnol, nolatan ordea? Beno, txostenak egiten gelan geratu izan bagina, etzen horrelakorik gertatuko. Kontuz, taxi bat onantza! Zer egingo dugu orain? Gogoan duzue uraren zikloa, zer dator euriaren ondoren. Lurrinketa! Wow! Larri! Hobe nuen bai etxean geratu banintz. Odei bihurtzeko ordua berriro lagunok. Nire ustez uraren ziklotik irteteko bide bakarra, ura izateari ustea da. Irten bide zurrupitaria, Kixa. Badakit. Odeiak ura dira eta edonora doaz. Aizeak daramatzan lekura, Wanda. Ze moduz guk nahi dugun lekurantz bultzatuko bagenitu. Hori konpon litekela uste dut. Mundiala! Autobusak eskolaraino bultzatuko gaitu. Gero euri gizan jausia ordezko giltza hartu eta... Ura izateari utzi. Eta nik kanila itxiko dut eta eskola salbatuta. Hortako gure eskola. Eta ez dago urez beteta. Giltza hartuko du. Ui! Ui! Juhu! Bertan naizia. Iritsi naiz. Muski! Non da giltza? Muski! Hemen gaude, Wanda! Ikusi alduzu giltza. Giltza bakarrik ez. Komunak urez beteta daude eta muski kanilean trabatuta. Ies egin nahian ibiliko zen. Sartu egin behar dugu. Baina nola? Orain ura gara. Badakit, ur horniketa sistema. Ur horniketa sistema? Benetako ur horniketa. Nik moldatu dudan eredua, ura behar dugun lekura eramateko da.
Eta gu ura gara, eta nesken komunetan behar gaituzte. Eta badakit nola iritsiara. Oh, Arnold, genio bat zara. Benetan. Ur hornik eta sistemarantz! Urtegia! Hemen ura pilatzen dugu, eta hemen txeazten da ur horniketa. Haurrak, euria gara orain! Juhu! Jaha! Orain ez dago atzera egiterik. Urtegian gaudeia da! Azkenean azaldu dut nire txostena. Arnolen ikerketen arabera, urtegia edateko ura biltzeko lekua da. Arnold, ura hau bada edaten duguna, nazkagarri xamarra da, izu. Bai, zikina dago. Txerrikeria hau edaten aldugu. Jarraitu niri nahaste ontzira. Ur garbiketaren lehen atala. Nastearena egia da, baina lehen bezain zikin jarraitzen du. Bai, Arnold, zer da gauza zuri hori? Zabor gehiago? Ez ba, sulfatoak dira. Orain begiratu arretaz. Zikina sulfatoi itxasten ari da, eta ondorioz ura garbituz doa. Ilimak! Bai, baina ura sulfatoko eskorrez beteta dago. Nola desagertaraziko dugu zikin hori? Martxan jalkiera ontzira. Ene, sulfato zikinak ondora jalkitzen ari dira. Eta hemen goian ura garden dago. Garbitu algara. Laster, iraztea falta zaigu. Iraztegi ontzira, lagunok. Orain, hemen azpiko lekar eta arean zehar iraziko gara. Garbiketa prozesuan gelditutako zikin izpiak kentzeko. Eta hala garbi geratuko gara. Aurrera hortaz. Juhu! Ongi! Lagundu! Kontxo, eskerrik asko handereño. Ez horregatik, Arnold. Honek ez dezala zure kemena ondoratu. Hei, Arnold, ur garbia gara. Zenbat falta zaigu komunetaraino? Zera, odi hau eskolara joango da. Goazen lagunok! Oraindik ez algara iritsi. Gertu gaude! Oh, begira, itxas monstruoa! Itxaron, isatx hori ezaguna zait, zera... Muski da! Muski, gu gara! Kanilaren barruan gaude! Tira, atera isatxa, Muski! Trabatuta dago antza! Ez dut nahi, Muski, baina egin beharra daukat ba. Iahau! Zuen komunak gureak baino politagoak dira. Ah! Bizkor, Muski! Ekarri giltza, berriro lurrindu baino lehen! Orain arazo bakarra, hemen ez daukagula autobus handitzeko lekurik. Tiffany! Tiffany! Ondo altzaude! Baietz,
baietz uste dut, zer gertatzen da? Nola esan, oso kanpo ekintza zera izan da. Oso urtsua. Bo, nik beti esan dudan lez, uraren zikloa ulertzeko, eze ibili behar da. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Autobus magikoa, ekoizlea naiz. Posten naiz, zera gaurko uraren saioari buruz da. Ara, une honetan lanpetutan abil, deitu bihar, ongi? Lasai, naiz luzatuko. Ziria sartu nahian ala zer. Aurrak ezin dira ur bihurtu. Badakit ezetz. Ura bezala ibiltzea nahi genuen, ez ura izatea. Eta aurrak ezin dira lurrindu. Ezin dira odei bihurtu eta uritan datan kondentsatu. Entzun, ez du guztiria sartzearren egin. Aurrek saioan egin duten guztia, urak egiten du. Esker mila galderaren gatik. Zualtzara berriro. Ez, beste bat naiz, nire deia uraren zikloaz da. Ura pilatu egiten da, lurrindu, kondentsatu. Eta jauzi badakit, baina uraren zikloa ez da minututako gauza zuek agertu duzuen bezala. Asteak ematen ditu, edota urteak. Arrazoi duzu, eta glaziarreko urri zoztuak batzuetan 10.000 urte behar ditu urtzerako. Eta bide batez, ama ura zaintzeko esaten ari zait beti. Baina lurraren hiruerenak ura badira, ez dago agortzeko arriskurik. Ez da agortuko. Nahi beste ur daukagu munduan, baina ez behar dugun unean eta lekuan beti. Izan ere, uraren zatitxo bat bakarrik baita edangarria. Benetan? Benetan. Beraz, ura arduraz erabili behar dugu, eta alferri galdu gabe beti ere. Orduan nolatan ez dio inork ez zer esan Arnolik kanila irekita usteagatik. Zuri esaltzaizu inoiz kanila istea aztu. Noski, baina horrek ez du ondo dagoenik esan nahi. Ados nago. Eta Arnolek ez du berriro egingo. Hitzematen dizut. Iturriak jarioa badauka, egunean litro asko galtzen direla entzun dut. Egia da? Ta beste gauza bat, ez duzu erakutsi odeia elur bihurtzen. Hori gure guraldiari buruzko saioan ikusiko duzu. Eskerrik asko deitzagatik. Tira muski, goazen ba etxera. Egun luzea izan da.